Octopus, Octopus, bihar olarru eguna Zumaian eta gu beraiekin bat egiteko olarrua prestatuko deu, bai, eta nola ez laguntzeko gazpatxo behar bat. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Peñat jauna, ongi etorri, placer bat, hemen izatia. Bihar eguna ondila, ez da, olarru eguna? Bai. Oso ondila. Oso ondila. Bueno, eta hi bedula elkartektik ator, zuek zer ikusi ondiak, zuek jai hontan, ez da? Bueno, bai, herritarra gaituk eta parte hartzeiu, bai lanian, eta baita urteaskoan gure ontziekin ere, topaketa antolatzen genien. Eta ontzi horiek berreskuratzen eta topaketa, eta bueno, guen geratuko deun nundik noa ibiltzen dian elkartian, baitare bihar ze topatuko deun Zumaian, eta gaur nola ez, ingo dugu olarrua, karpatxio erara, fin-fina moztuta, osagai mordo batekin, eta gero ingo jaunaek, angurria handi honekin, gazpatxo, ehar bat, hemen dazkaun beste osagai guzti hauekin, ongi? Oso ondo. Jaten ondo, zukaldatzen zemuz moldatzea ez. Hobeto. Hobeto. Hau de zaino, eharra lagauna gaurtua, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Peña garatuko jat, nondik noa ebiliko gaituken errezetakin, bale? Ingo duk karpatxio bat, eta karpatxio bada zerbait fin-fina moztuta. Normalen gordina izatea gaina. Gaurkoan hemen olarrua egozitak hau, ingo duguna fin-fina moztu, plater baten txukun jarri, eta gainean lagungarria hau jarriko iskilou. Nola? Ingo duguna da patata egozi. Patata egoziko deu, behin egozita geho, sardezkakin zanpatuko deu, piperra utza pixka botako jo eta olio eta gatza, eta hoi jarriko deu baitare gure karpatxioan gainean. Hoi gutxi balitz, armendu laue dazkau hemen, freskoak dianak, uretan sartuko ditugu ondo zuritzeko, tostaut puntxu bat emango jau, eta pare bat puskatuta, ere bai, botako xiau gainetikan. Olibak ebai, eta hemen, piperrakin eta baratzuriakin, ingo jau pilpi jantzeko bat. Piperrak ondo goxatu, batzuitan, hor utzik zugaldatzen suabe, eta gero tirita batzu jarriko ditu bai, karpatxio horren gainean. Da izangoek, gaurko olarru platera, bale? Bueno, eta gero hemen ingo duguna da, gazpatxo ehar bat. Ingo duguna da, hau erditik iriki. Mamilateako zio, eta mami horrekin, hemen dekagun geresi tomatekin, tipulita horrekin, ingo ditugu brotxetita batzuk, prestauta lau edo bost, jakiteko barruan zeo zagari dazkan, eta beste gainuntzeko dana, bai tipula, kasuntan tipulina, piper berdia, tomatia, ogila, hemen zekau, modena ospina, baitare albaka ostuak, ingo deu, dana birrindu, eta gero barruan sartu, eta hortxe aurkeztuko deu. Ados? Bai. Festako ezin obia, ez da? Bai. Fresko. Bueno, ekin ingo dio, ni patatak egozten jarriko ditut, hasiko naiz hauek uretan jartzen, eta hil lagunduko jak, adibidez, hemendikan lau ale batzu izurituko izkilau, eta gero piperrakin jartzeko martxan, bale? Eta hemen labanei baino mingaina eman bertzeko, bale, baina? Onda. Bueno, azteko, bihar eguna ondila, olarru eguna. Bai. Zer dek, egun potentinetakoa Zumaian? Bueno, bilakatu da, azkenengo urte hauetan, ala izan da, bai. Ona. Eta ze topatuko jau juten maituk olarru egunian Zumaian? Olarrua zeuru. Bai, hori seguramente. Sege jotan bateko jau. Ez, bueno, han udaletxiak txosna jazte ditu. Eta goizetan olarru sopa eskaintzea, eta arratzaldetan olarruan brotxetak. Vale. Orduan, bueno... Bortxeta zeizatek, binagretan itean bortxeta mitikoa, o izangoa Galizia herrerara, plantxan buelta eman da? Ola egozita, geho bortxen da jarri eta plantxan jarri. Hori, testan moztu olarrua, da hiru bat, lau bat unitate jarri, txotxian, eta buelta. Buelta eta barroa, ezin hobe. Ze gauza hona da olarrua, amorratu da begila zan. Eta bueno, goizian olarru sopa. Olarru sopa zeite, lehenoko erara bezala la sustantzia askoak egin batzu, balinte batzu bakarriak aela hartzia, edo iteiek jo jende guztian zagoela pixka suabeagoa. Bueno, danetiziok. Adibidez, da taberna bat atari, olarru sopa eskaintze duten Zumaian. Orduan, taberna desberdinetan topatuko dugu olarru sopa, ez da? Vale. Eta txosnetan ebai. Txosnetan ebai, vale. Eta bai, danetiziok, batzuk fuertia baiteue, eta ez datzuk suabeagoa. Vale.
Eta hor berdeze galdetzen bazpare, jun baino lehenuo, hor bonena probatu eta geho barroa, ezta? Hortia balimado, eura egeio eman, ezta? Zertzekak olarru sopa bate, basekit hor larrua lehorra berdikela, ezta? Bai. Eta zert gehiago eamateiko, zertzekak, zeuzagai eamateizkik? Etxe bakoitzan salda diferentia egiten bezala, olarru sopare hortik anibiltzek. Vale. Baina normalki, olarru lehorra, sopako gila, koñakare txorrosta bat eramateik, eta ura. Gatz pixkat, bai, gindilan bate bat okoitzak bota izan ziok, zuke bautzi ale pare bate botatzen ziostik. Hori nik oide gutxi ulertzik esatik, batzu sopa bat, gutxi gura bera olarruakin, ez da? Esate bateako, ez da? Mola motxian kontauta. Goik esatekena, batzu igual tipula pixka gatzizio potxata, bestia piper berde, bestia gindila gehiago, gutxillo. Nio nizik itena, heleno, olarrua, lehorra, itzizan, aurrena usteltzen utzi, 3, 4, 5, 6 egun, ez da? Usteltzen, omokillo hori ateatzen, da uselak ateatzen. Hori da, hemen humeda handi hasiok eta bestela ez da lehortzen. Eta bestela ez da lehortzen, da hori gertauta geho, lehortzen jarri. Hori da. Ne ama gorrotatzei zeatik anaitona, beti jartzezun balkoian txintxilika eta horregatik antzekak oroitzapen hori. Baina hori esan, gioite sana da, hori lehorra da honian uretan sartu. Ondo hidratatu. Gero saltzetiko. Eta ur horrekin, hor gehatzean ur usaintxu horrekin, sopa bota. Gaur egun iten duena, batzuk ur hori ez dana bota pixkatura, pixkatori, ez ziteko hain fuertiak, ez da? Hori, xuabiago alditzeko. Ize, sustantziz duna, o... Bai, erdi, bai. Pagaitu bi. Behin hartu berdikenian, danakin hartu, Hori da. Hala izate, bai. Bueno, hoiegin iskiak, xerretan, piperra martxan jartzeko, bale? Lapiko jarko jatorrentzako ere bai. Ondo. Bueno, eta errezeta lehiaketa ere bai topatuko jau, ezta? Horiek. Ze errezetat, basekit olarrua egon berdikela bai, ezta? Horiek, bai. Ze gehiago egoteko? Bueno, normalki, Santelmotan iteek olarru sopan lehiaketa. Eta olarru egunean gehien bat izatek, platera ezberdinak olarruakin prestatutakoak. Piskate elaboratu haua, gauza, bale? Bai, danetik. Batzuk oso gaur egunen minimalista, nola zeitu bai. Errotxo bat eta lautan hori. Eta beste batzuk erdiko trontzua. Eta horrea, ez da? Bakoitza, behar nahi duen platera prestatzeik, eta orduan bakoitza hor aukeratzeuna nolako... Zenbat partaide dauten dira hor gutxi gora bera? Zenbat jende gartzi parte? Dozena batetik gora, bai. Dozena batetik gora? Beti berdinak izatitu? Zumaiarrak, kanpotarrak, nondikan ediz egan batzuk ezagun nahi du. Batzuk ezagun nahi du? Batzuk irabazlea ate izan ditu urte ezberdinetan da. Vale, osea, batzuk gute ditu bere zinturoia defenditzea hor. Hori da. Vale. Eta hori dastatzeko aukera aukitzei jendek, o bakarrik epailak eta dastatzei, o nola ziak historia? Gero amaitzen denean, hor mai batzu jartu dizke eta jendeak probatzea dauka, aukeratzea ere badauka. Bai. Eta, Eta adibidez, lehiaketa nola epaitzen dek? Zenbat daude epaimaian, edo zenbat pertsona dastatzen du, nola ziak panorama? Hori gehiago jatekitia. Ni arraunian neuten hau eta. Vale. Bueno, arraunian, hortaz itzengo da, zeatik, basekiat dire beduolako historikin, zehose polite datekela egun hortan, ez da? Bai, hori da. Zierak urte batzutan, hasi ginen itxastopaketak antolatzen, baina gero hartu ginen, olarru eguna sama hundi hartu zula, ez? Eta gure itxastopaketa pixkate disipau hola itezala. Orduan erabaki genuen, beste egun bat aukeratzea, Karmenetakoa, eta gaur egun iten dugu erakustaldi bat, dazkagun egurrezko bateletan, tanda guztiak amaitzeanean, estropada herrikoi bat itea. Orduan, kuadrilla ezberdinetako neskamutilak apuntatzea, eta bandera da, egotea, Eta orduan, Eta bakoitzak orduan bere batela, bere simitiko hori ateatzen dik, edo... Ez, daude baitare, egurrezko ontzitatik ateituzten moldietatik sortutako batelak erretxinaskoak, o fibraskoak, eta horiekin iten da estropada. Hori amaitzeanean, azkenengo 2 hirutan da, beduolotarrak ateatzea, da gure estropa daite dugu, gure elkartekiden aurka eta hola, ez? Ona, ordu pike sanu eharra bengoek, ez da? Bai. Premioa zein deko, horia, no? Horia, horrek ezer baino getxo balitxek, ez da? Hori da. Vale. Ona. Bueno, lagundu galdiak hau esuritzen betuzak, armendu lau edituk, karrizkiago freskuan, golpeekin atea, eta ateatzituk asalakin. Jungo haituk asala ateatzen, bale? Errez ateatzek, behin ezetuta oso errez ateatzitu. Jungo haituk hauek ateatzen, eta hemen batzu jaue, kolore pixkatatze benean, piperra berta botako eski jau. Bueno, eta zehazki zuek, beduola elkartean, zeiten dezue?
Zumaiko itsasondaria berreskuratze dugu, eta gero zabaltze dugu baita ere gizartiai edo herritarrei baite iteun ekintzak, ez? Horietako bada, egurrezko ontziak berritzia, Zumaiko udaletxeak utzi zigun lokal batian, eta helburua da ondo pasatzea, ez da ez diru irabaztea, ez da. Ze ontzita zaigatu egitzeiten beduolako ontzita zaigatu genia? Bueno, Euskal Herriko usadiozko ontzietaz hitzeiten azte ganean, neurri ezberdinetatik aztek, ez? Batela esango genuke txikienetarikoa dela, ontzi domestikuena bezala, eta gehien bat gure kostaldean gelditu dian zure eskontziak hauek dira. Txikienak zialako, erabilera oso eguneko erabilera zutelako, eta, etxeko arrantza egiteko balio zulako, kabreta, odontzeleta, sarbota, lupita... Jendeak ulertzeko, betiko txalupa. Hori da. Txalupa txikita, ez da? Euskal txalupa. Zenbat txalupa berreskuratu dituzue hasizeanetikan? Dozena batetik gora. Dozenatik gora. Eta modelo asko daude, horien artean, edo asko nabaritzen dek ze urtetako haituken, diseinuak aldatzeituk eta hola? Ontzigila zein izan dan, bai. Ontzigila zein izan da, bai. Bere sinadura ematik hortziokela ordun. Bai, formak dira, ezberdinak. Adibidez, baditugu batzuk hemen getaian zon ontziola batekoak, Emilio Irigoienenak. Bai. Eta, badakau beak 13-14 urtekin entzun lehengo batela, Ramontxu, hauka izena. Eta gero dakau baita ere, azken eintzun motora bat, Zumaiko familia batek erosi zinona 70. hamarkadan. Eta, guretzako badia, harri bitxiak izango galitzen zela. Dudi gabe, geston harri bitxiak eta gainea gure nortasuna egin, ez da? Hori da. Ze azkenean, urtien poderioz, horrek eman digu baita itxasoko harremanare bai, ez? Arrantzak, eguneroko arraia jateko almenak bai, ez? Azkenian hori ez da. Gure proteina egortzio, gure basua azkenian, ez da? Barrutagalekuak handaka basua, baina gure basua hortziok, eta hortik antzen lehen gai etorrituken. Eta jende asko bertan geldiu, eta gila esan itxasuak asko eman du, asko kendu du, baina behai gabez ginen kostaldeko golakoak izango, ez da? Hori da, bai. Aladek. Bueno, hemen txein deuna da, behitu, hau ez ja, kolore gartzen hasi dia, botako ditugu hemen piper batzukola lasei denek ondo tostatzeko jarriko izkia planuan, eta jungo gaitu bainat erreportai bat ikustea, bitartian, ados? Primenat. Eta zehazki jungo gaituk, ni usteat ondo zautzeken baten gana. Zumaian zeka jatetxearra, amarraz deitzea jatetxea, eta bea artista utzala, eta olorroak indindigu zerbait berezia. Guazen ikustea. Kaixo, eguardion, Joseba. Hemen txekea berriro ere, amarratz jatetxetik, eta, gaur ingo deuna da, plater bikain bat ingo deu, olagarruan inguruan. Amarratzen gabe, eta amarratz, karramarrua da, ez? Guaz urte eta erdi zabalik, eta, egi esan da posik, pixkanakaz, jatetxe bada pixkan kontzeptualki jatetxe aza hori zerbait ezberdina, ez? Bai kontserbazio sistematan oinarrituta dauna, baina bati bat bertako produktuak initen dauna alara, ez? Kantauri itxasoko arraiekin, eta, egunerokua ekartzen digunak. Ezak hau, bakarta fijo bat, o bisigua dakaun edo olako arraiik, ez? Etortzen dara. Eta, animatzen zuen, daztatzea, ez? Eguardi baten, edo gabe baten, amarratzeko jakileak probatzea. Gaurko errezeta, olagarro eguna denez, olagarroak iringo deu, olagarroa denia estilora. Orduan, guk ingo deun errezeta erabiliko deu limoia nostruak, patata, espirulina pixka bat, gatza, limoizukua olioarekin hartuta, eta gure olagarro erdi legortutako hau, ez? Azteko, 10 egunetan zintzilik eduki dugu olagarrua, temperatura negatibo baten, -2 gradutan, ez? Honekin zer lortzen dugu, olagarroa usteltze prozesu bat ezera batia. Eta horren bitartez, organoleptikoki, olagarroak propiedade guztiak mantentzen dixigu. Orduan, olagarroa atea dugu 10 egunetan, eta ikusten da, ez? Da narru bat izango balitz bezala, ez?
Da, erdi rigido, baina, bueno, kuriosua da, eta, bueno, iruditzen zait politia guztia beste teknika batzuk, ez? Bueno, errezeta hau, bai dator, denia aldetik, deniagan badago antzekotasun bat, Zumaiko olagarroarekin, bueno, egiten danan olagarroa egiten dute aiziarekin lehortu, ez? Azkenean klima asko egokio da olagarrua lehortzeko. Eta merkatutan saltzen dute erdi lehortutako olagarrua. Patate jarriko dugu, brazan jarriko dugu, eta bestaldeetikan jarriko dugu azpilan limoneruan ostruak, eta gero gainean olagarrua. Limoian ostruak erabiltzia ez, bere gauza zerretik, azkenean organoleptikoki bere fenola botatzen ditu ez, eta olagarrua impregnatzen da limoi usai horrekin ez. Han normalian bagarikan egiten diotena brazan inondore limoi ura bota eta hori joa eta gatza eta listo. Beitu gaur olagarro egunean, ja guain goizian azten dira, bueno, azten gara ez, mundu guztia baikale ateatzen da, eta egoten dira prestaduta bai txiringituak, bertan protxetan egoten dira, eta berna guztitan bai protxetak egoten dira, eta gero egoten dana baita sopa, ez, olagarro sopa, eta bueno, zumai osua betetzen da sopa usai horrekin, ez? Berezia ala, benetan. Hemen dakago, gaur eginiko platera, olagarroa denia estilora, eta bertatikan agurtuko gea, bueno, Joseba, eskerrik asko, egongo gea, eta bakizue, bueno, nun gauden, hemen Artadi auzuan, Zumaian, Amarratz jatetxian. Bueno, mila esker, pero arte... Andoni Txintxilla jauna, artista hautzaiz, oideko jartzizikoena gogua zukaldian, Bai, motel. Eta gogua bakarrik ez, artista izan bihar egolako izateko, Bai, bai. Bere ideiak eta bere historik eta bere olarruntxo isua eta ez dakizeta, Bai, eta gero funtzionatzia. Eta gero, bai, oide, eta gero behan funtzionatzia, horre harra indek hori, gaina ze testura bere zikineak utziekin olarru hori, eskerrik asko, eta jarraitu goxatu arazten, da aluzinatu arazten da noi. Besarka handi bat, Andoni. Bueno, hemen jarraituko jau, patata hemen egosita dakau, eta gero, bueno, puritxoa jarriko dugu martxan. Ni uste gero xio, inbiar deuna da, osagai haue guztiak, birrintzeko, botatzen jungo aiz hemen, adibidez, tomatiak endugu jo txortena, lago bost pusietetanin, barroa. Piperrare bai, azarra ez, gero iragatzi ingo jau, segurazki, bale? Gero iragatzi ingo jau. Piperrare bai botakoek, tipula erdila, ogila, ospina, eta hemen utziko jau ondutzen pixkat ospinetan da dana, eta gero birrinduko jau dena, bale? Oso ondo. Ire kontu. Venga, eta nabai batzu jale bate bai bote la pingante pixate ukitzeko, bale? Hori ba. Venga, hoi ire kontu, ni hemen piperra hauei bueltan mango ziot, eta baina, zue, bateloietako bat hartzen dezuenian, zenbat denboa ematezue horrei berreskuratzen, o bere itxura, beti lehenoko itxura hori ematen. Bueno, aspaldian dinamika hona sakau. Bai, Urteko bat gaitu egiten. Urteko bat, Osa, ja erritmoa hartu dezue. Hori da. Eta bat hartzen dezuenien hori, ni pentsatzeiat, bueno, hartzen dezue, ze kondiziotan dago. Hartzen dezuenien, txikin da, ez da? Bai, normalki... Baratza baten botata bazter baten, o lonjetan ikulu baten sartuta, más o menos. O lonja baten bastarrian, ez da? Hori da, bai. Eta orduan, azte zeate hor, nondik azte zeate? A ber, nondik euste jozue? Bueno, lehen izatek, bizkarrezurra. Bizkarrezurra, no? Las cuadernas, esateana, no? Killa. Killa. Vale. Orduan, killa, koasta eta roda, ondo dauden ikusi, eta gero jasiko ginen, ontzia gortzen, ez? Saietzak jarri alizateko. Eta gero zatzea, izikutzen, haber, nuntzuken hueko, nuntzuken gogorra, nuntzuken zeakin, ez da? Horiek. Vale. Eta orduan, hori indageo, ja, itxura errazekak, egurren bat aldatzen zuere bai, igual kuadernak aldatu, egur kanpokuak, edo zein? Bai, hori da, kuadernak iteko egozin berri izateizkia. Egozi? Hori da. Egozi, biuna egiteko eta egurre moldeatu alizateko, pentsatzit, ez da? Horiek, eta horre ukitze izkiau, kalderuan ordu betian egosten akasillak. Vale. Beti akasillak inditea hori, Saietzak bai. Bai, Egozillak baitu, bai. Bai, Baina egosteko prozesu hori, baina
19. mende amaiera 20. mende hasierako kontua dek. Lehen, egite dituen... Dala paguakin, aritzakin dana. Bai, nik hori entzunta sekat, hortan datorrela nola dira, trasmotxuak, zuaitzak daudenak gola... Pina barra. Bai, eta garai baten, ite omentzian, zuaitzak moztu, adarrak albotik utzi dateatzen, eta igual emendiko 30 urteko, itxasontzik hortik ez dakizen bat urteako, ja prepatzen aztezian zuaitzak nola moztu adarrak ja bere kurbaturak eukitzeko, ez da? Horiek, basuak kudeak eta berezi bat zitzaken, eta behartzen zizkien zuaitzak, behartzituzten formak, lortzeko, ez? Orduan, karo, kontua dek, prozesu hori zala, gerora begira. Aritz batek, bere sendotasuna iristeko baditu, 30 bat urte berko ditu, Gutxinez. Gutxinez, eta orduan, karo, behin arbasuak landatu zituzten aritzetatik, sortutako zurak, balio izan du, Hoi degoi kudeak eta, Hori da. Bai. Impresionanti. Ondarron esaten bezala. Impresionanti, ondarron esaten bezala, ondo. Bueno, eta zuek, orduan, gio, aiten dezuenian, nik pentsatzen dut, gio, margotu, txukundu, betiko izenak berreskuratu, dana, bengo jozue, tunin bat, esatean bezala, ez da? Baina, deseri utzi berda, ez da? Berri jasan bezala, ez da? Hori da. Gero, karo, kontua izatea beste bat, behar daukan historia, ez? Behar daukan historia... Itxasontzian historia. Hori da. Hori gustatzen zait pixkat botazio. Bai, bota bildurra bai, eta guain, ogillare bai botako jo puxketaka. Vale, hor pasa... Asalda guztio, mamilla bakarrika. Asalda guztiz, nola birrinduko jaun, da nola hori pixka ja bihunduta daun, ni usteateak iratuko gala. Bai, hau listo, eta almendro laueke, presituta eskau, gatza pixka botako ziet, eta listo ez eskau. Vale. Kontatu, eta gero, ze historia ukitzizki, igual zenena izan dan gero, zertako erabilidan, pentsatzen doi dana, ez da? Hori da, eta hor lan oso politak daude inda. Adibidez, Iruan nahi batela dakabor, Zumaian 39-tikan Zumaian dauna, eta 59 arte belan da raunian ibilitakoa. Eta arrantzan eta familia batei jaten ematen. Eta, azkenengo proiektutariko bat eukideuna, bedugolan, izan da Iruan nahi berri egitea, ontzia. Zenbateko txalupa zan, zen tamainetukoa? 5,85. Hila letxek, 6 metroko txalupatxo bat, eta hori zuan bere... Bere enpresa, bere hogi bidea, Oain txibile jagateatzen ibiltzen dian abezela, baina horri biliko zian, ni pentsatzen dut, bai tresa bota, zestak bota, ez da? Danetik, tokatzen zan nahi ematen, ez da? Garaian garaikua, esate bateako, txitxarroa zanean kasian, lupietan gero atxibilak hemen presiatu, atxibilak. Zazango honik hemen ketaian parian gatxibek, ez? Eta, sautzen, alo pelaio. Budi gabe. Baina, bate lauek gehien bat, txibitako, kaurrak, dontzeilak, txitxarrua... Arrai txikitako, ez da? Arrai txikita, sarbota... Eta adibidez, horri biltzegoan famili hori, txalupa hori zizekana, gero txalupa hori zizian, da beste batekin azituan, nola izan nuen panorama? Hor bilakaera handia izan dikontzigintzak, azkenengo urtetan. Azkenengo hamarkadetan esango dio, ez? Porque egurrez kontziak desagertu ziren. Eta bilakara horren gabezia handiena izan dek, egurrezko ontzi hauek, bate gabe gelditu ginela, ez? Azkenean, hasieran motorra sortu zen, gero erretxinak sortu ziren, da horrek behartu zituen, herriberako arotzak ontziolak itxitzea, eta gainbera horrei, buelta bat ematea, ez? Eta enpresa asko ontzian, bai moldatu zirenak eta erretxinekin hasi zirenak, ebidez astondoa eta hola ziregi eta hauek, ez? Hori jotarrak eta, no? Beduako ontziola kasu edo beste ontziola batzuk hemen getaian hundianak bai, ez? Horiek atiak itxi hori izan zituzten. Eta baina, garai batian, zenbat txalupa horietako zitzauden Zumaiko moian, adibidez? Hor, Amaiako plaza sartzeko ala dana, ez da? Bai, mordoska bat. Jakin, etxe bakoitzak normalki, holako ontzi bat zeukan. Eskontzezian, dote bezala ere txalupa eramate zuen, pentsa. Bai, Bai, hori da. Ai, ama, ze hona. Txe, betuzak, Hola ingo jau, Hau izango gure gauko pure patata. Patata, piperrautzakin, itxura jarrak, hola izango da, Galizia harrera izango bazan bezala. Hor lagaitzak, lau, hemendik lagaitzak, lau,
eta mindikan ateako jau mamila, botako jaure bai bertara, eta lau pusketa utziko du, lau brotxeta hori egiteko gainean jarriko izki jaunak, bale? Primero. Venga, oire kontu, eta ospina fundamentuak botako zio, beito, dena botako zio, jo, hemen dezakaula. Venga, barroa, ospina, listo, olio txorrota da bate bai botako zio hemen, bale? Eta hau berezian, birrindugu berko bagenian, ur pixka botako genuen, edo ugi gutxio. Baina nola, sandia botako joan, angurria, eta ur asko dakan, oso ondo jungo zaio. Vale, bagoaz, txerrek itxarraka. Venga, indetena da hau itxali, bestela piperra pasa ingo zaizkio, eta gero ikusiko zuek, hau ligatzeko, botako jotena da, ur tanto bat, eta ur tanto horrekin txiki, eta ligatu ingo jau. Ni normalan egiten da, potitan nola tortzituken konserban, hor barruan zioken zukua beti gorde. Eta zuku hori botatzen ziot bukaeran, eta zuku horrekin pilpila bezala tatzen ziot. Hau ja itxalita sekau, puntxuan, a ber, buelta emango ziot. Egia esan piperra normalian, ja prestatuta tortzen dira potian. Baina beti ikutu bat ondo tortzezako. Hombre, ikutu bat beti oso ondo tortzezako. Vale, hau listo. Batzuk esateko, bai, esken ni piper batzu dozitut, potetik gan zuzenian jan, bai. Ikan itza, baina ni bihotzer reukitzeit eta nahi jo pixka zukaldauta. Eta venga, nik oliba hauek bai erditik moztuko ditut, xafla batzuk iteko gebaini botatzeko, preste eukitzeko. Eta bainat, nola hasi guen elkartia, zenba denboa hasiak martxan? Ba, datorren urtean 20 urte, ingo izkia. 20 urte, Bai. Vale. Pasa egite denboa. Eta nola hasi guen historia? Hasieratik hori? Bai, bueno, bastante hasieratik. 2008 behatzian hasi nintzen, elkartia 2004an sortu zen. Baina, bueno, hasierako urteak izan zean pixka geldua. Eta hasiera batien hasi zen, beduolo horiek berreskuratzeko, zintzan helburu printzipala? Helburu printzipala zen balioan jartzia. Itxasondaria, balioa ematia, gizarteratzea, zabaltzea eta divulgatzea gure itxasondare zabala. Askotan, elkanotaz, txurrukataz, gaztainetaz, eta beste hainbat personajetaz hitzeitea, baina gero azte zaizkigu benetan eguneroko tasunean bizi zuen hau edanak, arrandunak, saria konpontze zuenak, batelak sortze zituztena, bateletan gantzagote ziren. Eta elkanota horiek oie gabetzien ezer esango. Hori da, más o menos. Bai, garbizio, zenian dana inbertzako aurre, eta hortik angitxatostik, eta hoi jakin inberdio, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, mentxe, inditugu pausu asko, Gio pasa berde bolarrua fin-fina moztuta plateran gainean jarri karpatxo bezala. Hau garbituko dugu berta botata dena elkarrekin birrinduko, igual bola hundio batea pasako dugu, eta bitartian jungo beha beste erreporte bat ikustea. Ados, bainat? Bai. Beitu, uda bukatzen ari dek, baina festaz ez ditukai bukatzen, ez da? Eharra funtrakazioak, herri eta festaz festa ibiltzeana, eundoko ogitartekoak iten, eta bestein gauza. Guazen ikustea. Kaixo, Joseba, Guardion. Kaixo. Hemen gaude, Arantxa eta Ireitz Altuna. Eharra, fultrakeko nagusiak. Uda bukatzen ari da, baino jaiak ez. Etorri gure sukaldea ezagutzera. Eharra fultrak 2019an hasi ginen gure viajea, Arantxaketanik, eta nondik sortu da, sortu da 2019ara arte haitun nintzen beste batzukin lanean, eta esan duen nun zergaitik ez gure txako egin. Furgoneta erosi, eta orain arte, gu urte osoan aritzen gara. Uda osoran pasatzen ditugu festak, festak bukatzen dian bezalaxe, herrian gelditzen gara, Bilabonako plazan nahi egoten gara, ostiraletatik igandera, astean ez dugu egiten, eta ateratzen diran gauzak. Ekitaldi pribatuak, ekitaldi irekiak, deitu eta han izaten da erra. Festaz festa ibiltzen gara ez, orduan edukitzen dugu karta oso murriztuak eta izen behar dute azkarrak. Ditugu 5 motatako bokadilloak, la josepo, eharra, xolomoa, bacon eta vegetala. Gero ditugu hamburguesa normalak eta boikoitzak, perritoak edo hotdogak, guk gure izena jarri dugun bezala, hotdogka. Eta gero ditugu mistoak, ensalada ere nahi badezu jarri, patata brejituak, bacon papa, saltxi papa, eta hoixe. Kalidadean gure lema edo gure zea da, guk ez dugula salduko, guk ez dugunek jango. Eharra da eta bitu, hola gaude, eta zerbait egati da.
hiru topekenak dira Josepo, eharra, bokadilloak eta hamburguesa bikoitza. Horiek ez daukate inungo kolorerik besteekin. Josepo da Gipuzkoa osoan ezagutzen da bokadilloa gaurko egunean. Bueno, Joseba, goazen, nik gozatzen hasi naiz eta bokadillo Josepo preparatu behar dugu. Goazen! Bueno, azten gara oligoakin, oligoa botatzen dugu hemen, ja plantxa bero duta daukagu, petxuga, alajillo ibiltzen dugu. Egiten dugu bota, tasai, beti zati pare bat, pixka zabaltzen dugu, barrutik egiteko, izan dadila azkarrena egiteko. Josepo nundi datorren? Josepo dator nire lagun baten izenatik, haren izenean. Eta Josepo, gero da gure personajea, eta da olentzeron lehengusua. Esaten dugu umei. Eta txintxo ibiltzeko, bezala ez dutela oparirik izango. Eta orduan gelditzen dira pixka eta harrituta, ez da? Orduan, orain, momentu honetan, egiten duguna da, ogia preparatzen hasi, ogia beti zabaltzen dugu, esaten da bezala erderaz, forma de libro. Bezaletikan ez irikitzeko. Porque guk ez dugu plateratan ematen. Orduan, jartzen dugu. Bat. Bi. Eta hirugarrena erdian. Hori egiten ari da bitartean, egiten ditugu patatak, bokadilloak behar ditunak. Eta ia da bokadillo montatzea. Bueno, Joseba, hau da gure bokadillo Josepo, eharra futrakeko estrelletako bat. Egon gogea, bale? Urren arte! Aio! Aio! Ai, ama, oide Josebantzako Josepo bogailua, eharra triskantza, eharra katxarrua, Bai, garanta, Hoize trainera, Bai. Nahi, eharra patata, petxuga, bestia, saltza, oide goxatzia, goizeko bostetan arki juteko gira, Bai. Atzaldian, jango genian. Bueno, launa, jarraitu olako gauza egiten, festa goxatzen, eta zueke goxatu arazten jendiai. Pesarka da hondi ba, launak. Gurean jarraitu behar dugu, hemen inberdetena, nik olarroa fin moztu, eta karpatxo erela jarri, gainuntzeko osagaia gainen botatzeko. Eta ingoekena gazpatxo hau bukatzen jun, bale? Ingo jokenaik, mamillatea, aldeken dana, eta inberekenaik, lau pusketa gordeko eskia, esan dion brotxeta jo prestatzeko, bale? Eta besti honea botakoek, eta dana birrinduko jau. Esan diona, oso masakote gatzen baek, ur pixka botako zio. Eta gero emendakaten prestatuta, iragatzi, eta gero berta botatzeko, bale? Venga, oire kontu, eta ni hasiko nauk hemen platertxoa hartu, eta karpatxilloa fin-fina mosten. Ni usteat, fina ingo jaula, ondila berko jau, ez da? Bainat? Ja fina inberdiula, ez gaitu xosito ebiliko. Bale, ahola, ahonea, eta bagiztak, mostea, txirrek itxarraka. Bueno, eta irelanak, itxasuakin lotura aldaka, osertan aritzeaiz. Bueno, arotza naiz, eta, arotz lanak ite ditut. Gehien bat, sukaldiak montatzen, eta, bestelako lanak iten, bedu landan, daneako emate ziuk. Tokatzean, ez da? Zordun ezin hobe hor gustatuko zeik itxasontzitan da hori konpontzen ibiltzia, ez da? Bai, hori da. Zukalde jartzen baino gehiago. Justo gotokian ez zibaldapik. Ondo. Eta, zesan behar nilan, beti izan naiz arotza, Txikitatik ikasi guan hor historia, o noiz hartu ditzen historia honetan? Hasieran aitakin ibilintzan lanean, denboaldi luze batian. Eta, etzakan zer ikusirik arotzeiakin, baina gero pixkanaka pikatzen juntzitzaian horre asuntua. Eta, erabakin nun askoitin izarraitz lanbideziketan, arotzei ikastia, eta, dedikatzia, eta, ondo etorri zitzaidan baita ontzigintza ustartzeko, eta hor segitzei, goi maia ikasten egin, atea kontu. Goi ikasten hasi izberriz, inoiz ez da behan du. Hori. Eta irikanuan ibiltzia, arrantza jutia, holako gauzak bai gustatzen zaizkik, edo? Gehiena. Gehiena ondo pasatzea gustatzen zara. Eta ze arrantza mota gustatzen zaizkik, zerta jutea aiz? Ni normalean kasian ibiltzen dago. Kasian, lupitan, o txitxarrotan, o egaluzetan jo jutea ize bai? Ziokenea. Ziokenea. Hori nire beti esatezia jendeak, jungo dituta arrantza bengo jau, zingo jau ziokena. Hori da. Hori ez tego, keatzen, hori izaten ondotan nitxak, bai, igual gibel urdina, alimazioak gibel urdina, eta gonberko jo, ez da? Bai. Da hona, iman bertzako. Danetik jate ju. Eta gaina itxasu hola, sasoian sasoikua. Hori batzian bezala, hemen egaluzia gudan, da neguan, beste zo zerta.
Ezin de, beti berdina, eta nolako txalupakak? Olaunakin juteiz, o nola moldatzeaiz? Bueno, nik Bedurla elkarteko batel bat saitzet, padrinua esate zaio erderaz, ez? Vale, Eta bueno, ia urte batzuk nijoa, ontzi hori saitzen, da guain uda sasoian, kanpoan antolatzen dituzten itxas jaialditan ere parte hartze deu. Ekintza guztitan hartze zuen parte? Hori da, beito, orten egon geha Kataluniako itxas jaialdian, Festa de la Mar deitze Kalafelen izan zen. Eta ongi janan, 4-5 barkazio jun ginen Euskal Herritik. Eta ze, gruan hartu, pentsatzea ditzatea, etxasotik gongo, ez da? Eskuak remolkien altxatzei. Eskuan remolkien altzata, area eman, Hori da. Vale. Eta, bueno, da pixkat hortikan izatek asuntua. Area jun, gure kultura zabaldu, hango kulturatikan ere ikasi. Vale. Eta, bueno, disfrutatzea gehien bat, ez? Azkenian gehien gustatzen eguna hoxe da, eta, bueno, horrei heldu, bai obein berdiuta. Bueno, honekin hasiko nago. Bai, nik birrindu lasai, bildurri gabe. Bueno, baina, eta jolas basegat iretzako. A ber, ni usteat asmatuko itukela nahiko erraz, A ber, bota. A ber, hemen prepatu zizkiatek eta hemen txizka galderak, Basi, txak aurrenakin. Olarruak, 10 beso azka, egila, ala gezurra? Gezurra, bai, hori garbi zion, 8, eta... Octopus. Octo de 8. Beste galdera bat. Beso bat edo hanken bat galtzen badu, azten zaio edo gabe gelditzea? Gabe gelditzea. Ez, tekala, zugandila bezala azitezako. Bai. Sekula jaso alde bat zazpikin. Apurtutakoakin bai, Apurtutan ikre, bai, kongreio bate koska ginda. Horretik esan diat, igual ez zailo lasten, baina galdetuko zido lagun batei. Vale. Bueno, beste bat. Olagarruan odola, laranja alda? Ez diat uste. Ze koloretakoak? Nik esango kolori dakanik ere. Porque, bueno, tripak entzakoan euretan kentzei zizkeu, da... Urdina teatzen diko dola. Kurioso. Bai, ala dek, kuriosua. Venga, beste bat, a ber, ia hau asmatu berdiak erdiak asmatzeko, Olagarroak tinta botatzen aldu? Bai. Vale, ondo. Belbeltza. Lautik, venga, azkenengo hazikat, hau irabazin berdiak, A ver. Olagarroak, bibioz daskante ala bakarra? Bueno, nik uste dut gehiago zitula, esan ziaten errobakoitzak bat zuela, baina esango jat bi askakela. Bai. A ber, hemen segartzen ziaken, gezurra, 3 bihotz ditu, bai, 3. Ondo ibi, bazitxekin zerbait, bi baino gehiago. 3 bihotz, ai, ama. Oso maitako rakomendia, bai. Hor bada, erreportai bat, olarruak nola biltzean gizon batena, eta bere lagunitea, eta ikusi aldek sekula. Bai, zoza ikusi ja, da, nintzion bat ikusi eta sakada, bai. Bueno, baina, eta beste bat sekatemen, beste bat asuntua bukatzeko, A ver, erantxago izatea, Hau xilebria, Egon Afrikan, futbol mundialian, emaitza botatzen zituen olagarruan izena nola guan? Peter, Paul o Pelayo? Paul. Ondo aiaiz, Paul duan, bai. Iaizi artista, ez autu alduan, Bai. Sumaira etorri ban bisita. Sumaira gongoztela kaku harrapatuko zinarek. Ai, ama, harrapatuko bazitxon horrek zea. Pikotekuak, zauz. Bai, ni olvido ni perdón. Ai, ama. Bueno, hemen txaina honi platera bukatzen, Igori iragatzin bihardiak guain, bale? Venga, honea botatzen junai, hoi hemen barruan sartuko jo, oso ondo, eta hoazteaiz botatzen, botatzen, darrakarra. Habek, hola jarri, onduan, eta finu ibiliko aiz. Vale, hoi ire kontu. Venga, hoi ire kontu, geho protxetak ingo xiu, eta hemen nahi nau, haude karpatxio pixki mordu egiten nahi naukena, Eharra platera, Vale, beste lau puxketa jarri, eta ni ustit honekin bukatu ditela. Bueno, eta higo larrua zer eta prestatzen dek, zein dek gustatzen eiken gehiena era jateko? Nei parrilla. Parrillan? Bai. Nire parrillan. Gaina, lehenu inoiz ezken nian jaten, Duda gai, baina, Eta ziok parrillan, Gaina, hola, ondo egoze, eta gero parrillan kurruskari jarri. Volta. Eta zerrekin laguntze jo, batzu pixkat, o piperra utza, o zerrekin? Beitu, azkena proba honean, maionesa bat piperra utzakin, bai pikante pixka gota eta, bueno, gozuare bai, gozua badana. Eta oso hona teatzek, patata batzu jarri azpian da. Eta nauzi, no? Bai. Egia esan gauza simple garrak izatea. Beitu hemen, esan dirauten pilpila iteko? Beitak, Botako xietornea bitanto, urana. Venga, eta hau guain naztu inberdiu, lase. Eta hemen pilpila tea berdio. Hola, ite ziot, vale. Triki. Eta ikusi alde nola ligatzen hastean, beste pixka berdikonek. Iepa, bale, nahiko. Trikiti pixkanak ajun botatzen, Gehiegi botatzen bazue, berriro zutan jarri berko zue. Inbiardik,
ondo ligatzeko, bai, koipia eta bai, ura, tamaino egoki jauki berdik, bestela moztu egiten dek. Baina ikusten dek hemen, jazten aukela horrela, eta beizan nola azten deken ligatzen, Hortze torrek, bakailu, mategane, bakailu da. Ona, bale, emango zio menio behar bat. Eta hemen niberdiunaek, ja, osagaia jartzen jun, karpatxo gainean, ik brotxetakin, eta bagiztak. Beitu, ze pilpila. Piperroiek nauk, amorratua nauk piperroiek jaten. Bale, bat, bi, eta ni jasiko nauk hemen, osagaia jartzen gainean. Venga, almendola batzuk hortikan. Oso ondo, horrekin nola goa. Ikusten itxurat, iko korrei, Earra, gaina testura mundiala. Hor geho gaina sartuko jo, eta hori erra izango barrea sartu, eta geho pajita batzuk jarri, eta lauran artean hor jateko, ezin hobe. Mundiala. Hori eta onduan sangria, ezin hobe. Bueno, olarru egunean ze atende gehiena. Jendia txakolinatik gehiago zardua zer ematezio jendiak. Txakolinaen eskero siesta itei, Bai, no? Orduan, kalimotxua aurre jarraitzeko. Bueno, bai, txakolinare, bai. Txakolinare, bai. Sagarduare, bai, txakolina. Bakoitza guztoko ikena, ez da? Bai, hori da. Ardo txuria eta hauek txakolina eta olarruak inda ondo sartzi. Bai, gila zan. Eozer gauzakin. Eozer gauzakin, bai, zoritxarrez, zorionez etxekit, baina bai, ondo sartzek eozer gauzakin. Fresko alin badao, Hori da, Getariako erregina. Bai. Bale, hemen txe, hola xe. Hemen ebe jarriko jo beste hau. Eta, bagiztak. Bueno, ebasekiat ireita artista gutza ekela pilpilak eta egiten, Oso ona, oso ona. Oso ona, ez da? Zukalari fin-fina omendek, ez da? Lehiak eta bat irabazitako baino gehiago, ez da? Bai. Kontatu pixka, nondik noa, eta ze ibiltzeken, zein ditu bere errezeta erreginak? Egi esan, eiza ondo, bastante ondo emateziko baita. Bai, Bai, eta iztariak bai? Ez, baina, lagunaz askak handa hemen da. Eta generuak arri, eta batzuk prepatu, eta bestiak jan, eta bestiak izatu, eta hola, ez da? Hori da. Eta gero bakailagoare, mundiala prepatzi. Igual plateraik goxuenetarikoa, nera itana, hori izango guke. Bakailua, Vale. Baina nik adibidez ire zorion nahitu genien eta zehoz eskatzio genien, esatia, aita hauin jago, zeiteik, ze prestatzeik. Bueno, egi esan ez da askotan eskau izan, baina, bai, eozer gauza, hartzeik dana ondo iteik. Dana ondo. Hor puntu batzuk irabaz izkit. Bai, ondo. Nola izen nahi gaitak? Jesus. Jesus jauna, ondo. Bai. Esan ziate, dekela eundoko maixu, behintzat bakailua pilpilan iten, maixu omendek. Horiek. Eta gero, seguru eskuona balimaka beste hainbat gauz ere oso ondo ditula. Bale, inberdiakena hordek, semia hori ona intzin, onda. Zeme bakarra alaiz. Ez, anaia sagadi horitz. Anaia, horitz, horitek. Bale, hemen, ningoitenak nik hemen beste lago, bostolako jarriko xit, eta hain brotxeta prepatu behar dizkiak. Bale. Beitu, brotxeta prepatzen gehatuko geha. Hau hemen behian lagakoet. Bale, beitu, inbiardiakenaek. Bat jarri, bat, olako xia, adidez. Bestia, hauxe. Nik olibak enduzkiet hemen dikan, baina ez dituko esketorriko. Hemen zaudek, jarriko zio hemen bai. Bale, eta honi ingo jokena gero olibatxoa jarri. Gio tomatia. Eta nabek, albaka ostotxoa jartze jokere bai barroan jola. Tak, bale, hauek olengo eskiu laurak. Eta hola jarriko izkio bueltan, nik olako sortzia ma jarriko ditut, eta guantxe bat piperra jarri, eta asuntua bukatzea. Ez que gaur egun dago, eta denbora ez diu eman. Guantxe arte. Bueno, hemen txaigea ja gure errezeta amaitzen. Earra indiu gaurkoan ebai, Bai, itxura errazakak, Hori, sekak itxura bat horrek, eta hemen gauza honek ebai, Karpatxo berezi hau indiu, hemen gopilpil honekin, guen inberdi eta un pixka bota. Pilpila harrapatu hemen dikan, eta danetikan pixka bota horrela. Tiki. Jolin. Iarra indi gorkoan. Bueno, baina, bihar ze, euna hundilla, ez da? Bai. Bueno, nola, gonbidatuko izkia hemen, ez da Euskal Herri guztia inaigenak etorri, eta goxatzeko, ez da? Zumai aldea. Bai. Antxe, anatzea, horbeste aldea. Hori da. Eta betikoa lagunak, ondo pasa, ez pasa, goxatu, eta inorre ez molestatu. Eta hemen txakazue gaurko karpatxilua, eta eundoko karpatxua, ona indio. Eskerrik asko jauna, tortzea batik. Mi eskerrik. Eta zailuak hemen getaian, bukatu zaizkio, eta aztelendik aurrea, platuan izango gea, aurreko urtetan bezala. Gora guta gutarrak. Gora. Lagunak.